Hau argiki. Takio hau bai. Hau horri bat emerigeri. Hau lehen da eskerrik asko. Txupau. Txokolateak egin jarriak. Aurreatu inberdeu, porque hola hau inistea, txapeatu ikutu betzak. Edo hauekin Hau hemen, hola. regali dago hemen. Baina zer egin txaitu zuzen? A ver, ¿qué podemos? Bai, hauek hemen jarri ditu zutik. Hola, esan da. Baina, hola? Oizti? Bai, gauzak poliziak bat dago, nako bat dago. Bai, hola. Taldea.